ikuspuntua eta bertsolariarena. Eta nik uste dut pertsonalki bertsolariok askotan jotzen dugula aintzinean dugun horri ongi geratu nahi bat dugula askotan, ez? Eta ez garela usartzen eskema horiek austera eta erratera, ez, nik aurre inen dut, nik nahi dudana eta ez itxoiten duten hori. Orduan, nik nahi dudan hori egin alizateko, gai serio bat humoretik hartu edo plakoak egiteko, sustraizion bezala erabat asmatu behar da, ez? Pixkat, gure ofiziora itzuliz, niri ere kosta zait bai hemen gaztetxe bat irudikatzea nire aintzinean, eta bitxia da, baina gaia eman duelarik, gaia bukatu duelarik, enaiz ikusi balkoian kanutoa edo erretzen baizik eta etengabe ibili naiz irudikatzen gaztetxeko irudi hori. Ez gaztetxean nago, eta hau daukat aintzinean, eta Dondiman Eloizuneko gaztetxea irudikatzen nuen nire begia aintzinean. Eta orduan, gehiago pentsatzen nori edo zegoeratan kantatzen ari naizen, berez gaia edo gaia zenaren inguruan baino, ez? Eta orduan, pixkator, desorega txiki bat edo, atxeman dut, denbora gehiago pasadut saiatzen imaginatzen duen nengoen zer botako nuen edo zinez zerta zegoeratan nengoen, ez? Balkoi batean, kanuto erretzen, nire senar edo emaztearekin, pixkat desoreka hori, ez? Bai, justo, parentesi bat, Odeik aipatu Dondiman Eloizuneko gaztetxea ikusten zuela, horre ere bersolaria beti kontu zibili behar du, erreferentziak ateratzerako orduan aldela publikoarekin konpartitzen dituen erreferentziak izan behar dira. Odeitani hasten batin bagara kantatzen Dondiman Eloizuneko gaztetxeari buruz, ez baldin badira hemen inguruko gaztetxeen antzeko tematikak edo amankomunak izan ditezken gaiak edo referentziak zuek galduta sentituko zarete. Logika gutxa. Orduan, askotan hobea da guk gutxi jakitea gehiegi jakitea baino. Hobeto moldatzen gara beti. Gutxi dakizunean erresagoa da ateratzen gehiegi jakin eta informazioa kentzen ibili behar izatea baino. Baneukan beste bidea, baina ez dugu jorratuko bakarrik utziko dut. Bakoitzak bere buruan zeratu nahi badu, eta zen hasieran aipatu dudana da zenbat pentsatzen dugun doinutik. Guk normalean kantatuz pentsatzen dugu. Gure buruan kantatuz formulatzen dugu bukaera hori. Eta orduan beti izan dut olako kezka edo jakin mina, doinu bakoitzaren aukeraketak zenbat eragin diezaguken ez bakarrik kantatzerakoan zure berso eramanean, berso eraman hortan ere improvisatzen ari zaren tarte horretan, pentsatzean, kantatuz pentsatze horrek, doinu horrek zenbat baldintzatzen dizu esango duzuna. Ez doinuak kolore bat izaten du edo, eta orduan hori zen pixkan denkarren beste bidea, baina uste dut beste gai batera ingo du. Bai, beraz, azken gaia izanen da, eta pixkat eman dudan lehen gaia itzuliz, ezagit, akaso batzuek antzi duzue saio hasieran eman dugun gaia zen hilerri batean lan egiten zuten bi lagun zirela, bai? 16 urteko gazte baten hilobia prestatzen ari zirela. Orain ere, hilerrian lan egiten duzuen bi lagun izan zirezte. Baina, prestatzen ari zareten hilobia, herrian gutxien maite zenuten arentzat. Izanen da. Hilerrian lan egiten duten bi lagun, herrian hilberriren gutxien maite zuten arentzat. Prestatzen ari dira hilobia. Ze pozik nagone eta ze ilusioz betetan, bez
Bezperako samina bezperan gordetan, zuloa sakonago egizu puñetan. Tipo hau berpizteko kapaza da eta, tipo hau berpizteko kapaza da eta. Ixo familikoak daude aldamenean, ta itxura tristeak jar gutxienean. Apekanik hause daukat barrenean, kostatu zaio baina hilda azkenean, kostatu zaio baina hilda azkenean. Babai azkenik hiltzaigu praktikan, ta lurperatu dugu eskuak patrikan, hainago gustora ta hainago pozikan. Egunero etorriko natzaio bisitan, egunero etorriko natzaio bisitan. Haien ez eirtera ze pensamentu ai, antzematen da zeunden momentu honen zai, bani etxe txokoan egongo naiz lasai. Honekin ez dut, denbora gehiago ez dut honekin galdu nahi, denbora gehiago ez dut honekin galdu nahi. Bani gustora nago zuloai begira, hain zen puta semea ta hain fatrizida, lurra gainetik bota dioguta tira, beitu lore guztiak simendu egin dira, beitu lore guztiak simendu egin dira. Ba sensazio arraro bat lau hitz egin ala, ia malkotan busti behar zait azala, jo jakintzazu ia barkatzen diodala, ni beti zanaiz tipo hain sentimentala, ni beti zanaiz tipo hain sentimentala. Sentimentalak dira ametsen ametsa, ta bihotza baduzuzuk sentimentaltzat, ratxak izaten dira ala uste dut behintzat, hasi zuloa egiten bere lagunentzat, hasi zuloa egiten bere lagunentzat. Ja agurra emana diote elizan, ja ez dabil beste inor beraren kerizan, eta hemen txegaude azken esku gizan, jasta sustraietzaitea hain gaiztoa izan, jasta sustraietzaitea hain gaiztoa izan.